biontatik zuen burua gotako dituzue. Nora? Amendi! Alaxe, bai. Amendiko partean noi ni. Nei, bai. Fastidies. Hori Beitu. Hostia! Hora, no bota. Hola, Nino ibeiten. Behiratu beno nietzen. Bihotzak ondo, baina, bihotzape apurtxu bat, baina buru ondo, hor saltateko buru hau argi dirda, da guk buru argi dauko. Nei hona joan, Hor bega bota. Bai. Ez dukurru ez, eta mintzabe. Lasai ze profesionalekin egongo gea, bai? Bai. Hementxe dakagu alez, gure puentik bonitadea egun hon alez. Ondo, basan eta txankarra. Gaixo? Ze, Fres, segoteko? Salto egiteko? Ni nahu ez, hau. Biok ez da? Hau neteño, ni nahu ez. Montau dugu guztia eta bakarri batekin? Bizotza flojo. Irurok ez da, ingo bizu salto? Ez, irurok ez. Jubileuak izango gara, jubileuak bai. Baina tontuk ez. Falta riego, eukiko, baina falta riesgo, pentsaz, bukurri ez, ez da. Ez dakit ideia ona ote izan den edo, bera behiratu eta inbeste metrola beruntz ikustea, hasieran pixkat duda hori ukidet, baina nik uste dut konbentzituko ditu dala bai. Alexek eman dugun konfiantza eta gero, biok, elkarrekin, sikiera, botako zeate. Montaje hau guztia eta... Bian itxengo izuet goxo lasai. Ni no jorrutze garretu. Horrela txarto, Pentsa, ni nahu ez. Neu ez. Zeiba zengo derba, torri honatz, ia. Zu bai ausarta txankarra. Portaventurako tutuki esplazen igo eta espazaizu ezer pasa, zer pasatuko zaizu hemen? Ba ezer ez. Gainera, 1.500 kilo ere usteko kapaza da soka hori. Txikera, ikusiko dugu. Bueno, Zer? azkanien deziduru, honek zego ez nahi dela berre esan da. Nire hona nahi berretxia. Bai, Nik itxegitean? Itxegin hor. Haide, itxegiten Nire ara. hona birotia. Haide, izazte. Bueno, zuk uste zu botako dula bere burua? Bai. Nik zeitxe atrapata dago, baina holako baliente ez dixan. Hori baliente tutaro, ez da gire pasazeko. Ondo atatzen bada ian zuke bai hoz? Ni hori fuera de lampara, ni burribiz. Bota zeu. Ni, baizeari. Eta pentsatu ere. Bueno, entzun, botatzen balin bazean nik ezak atarazoik behian itxoiteko, ni behi txintxo jongo naiz behian. Bueno, ordu ez saltakot. Bale, oso ondo. Bueno, zorionak ales eta zuri sorte hon. Bai? Behian seguro zuta. Ni behian egongo naiz, lasai. Vale. Bueno, hemen ez da behar, ez da, baina nire bizue... Hori testamento bat egitea, horrelako Testamento testamento hori ez da biharra, Dirorik ez da binjope. Zeiba zerugan. Etxea, barkua edo zerbait. Barkua. Kotxia, bentsat edo. Barkoan ezako. Baina benetan diozute, balinti zara. Hori, el guerrero antifaz baino, balinti zara. Artanak benetan no, Hori tranquil, nire amenda. Hostia. Txakarra, pentsa ondo, Bai ez ba, neu pinigorozu nervioso. Jo, ezakit hau ez otoen gehiagi, Eske bain hemen betikan ikusten, altura mundia dago. Egon hori tranquil. Txe eskapakote, tardaraka no, Son bonito no naukatelatxo, ibitxe erantzen. Seguro que seguro. Bai, ondo no. Auri txabal, Sekusaria. Txankarra bagoa, Hasiko nazen batzen. A tope, Venga, Venga! Bi! Ez da posible, oain 40 metro ikusiko ditugu behintzat ez da botako. Ai, ama. Bota dala, bere burua bota du, oain bihotzekoak emango dio, ai, ama. Azarri! Kabroia! Bota dala. Baina zeu sarta bere burua bota duela, Ara, baina txankarra ordu zein bota da? Zein demontre bota da? Bueno, adarra jodiate. Unai, torri. Venga.
kendu hori. Bai. Hortxe. Laura, listo. Saca pipa. Está como muy bien, Ahí va. Joder. Ahí va, Está con tío. cabrón zarete, Me cago en la leche. Venga. Bi. ¡Va! ¡Chancarra! Vamos a ver. Ai, hori da hori adarjotzea, Maitaneko itaua. Kontuz mendekoarekin bikote, etorriko da eta.